Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, arkosenoren integrala azalduko dugu. Arkosenoren derivatua f' zati errokarratu bat ken f berbi da. Orduan, integral barruan f' zati errokarratu bat ken f berbi daukagunean, arkoseno f izango da bere integrala. Arkotangente moduan, urratsak berdinak dira. Lehenengo urratsa izango da, bat lortzea, bat hau lortzea. Gero, funtzioa berbi, f ateratzea, f berbi lortzea. Eta amaitzeko goian, f-ren derivatua, ez f berbi, f'. Adibide hau, egingo dugu. Hau arkosenoa izan daiteke, hemen ez da posible honen derivatua izatea. Orduan, bost hau bat lortzeko zati bost egingo dugu. Zati bost egin badugu hemen, kontuz errokarratuaren barrua propioki da zati errokarratu bost. Orduan, hemen kokatu behar dugu biderkatzen izendatzailean errokarratu bost hori. Orduan, lehenengo urratsa amaitzeko, erro bost hori atera aldugu. Eta ja daukagu, bat ken iza berbi zati bost. Bat hori lortu dugu. Orain bigarren urratsa. Bigarren urratsa izango da, f berbi lortzea. Ez ahaztu konpentsazioa. Vale. Iza berbi argi dago iza dela. Baina, ze zenbakia berbi ematen da bost? Erro bost. Eta zehatza ez bada, osoa ez bada, utzi erro bost. Erro bost berbi bost delako. Bigarren urratsa eginda. F ja daukagu. F izango da, iza zati erro bost. Orain, honen derivatua behar dugu, goian. Honen derivatua, iza den derivatua bat denez, bat zati erro bost izango da, bere derivatua. Hemen, bat zati erro bost txertatzen badut, hemen alderantziz kokatu behar dut, erro bost zati bat. Azkenik hauek joango dira. Eta ja hiru urratsak egin ditugu. Dauzkagu errokarratu bat ken f berbi eta hemen f-ren derivatua. Orduan, arkoseno f izango da. Ez dago hemen ezer, orduan, zuzenean, arkoseno f. Eta f da, parentesi artean dagoena, x errokarratu bost. Eta ez ahaztu, gehi k. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.